Katalanak entzun da gero, mengoaz gu eskualde honetakoak edo, ez dakiti, zelan salduko dugun hau baina, bueno, nahiko praktikotasunera abiatuta edo. Esperientzia hauek azaltzerakoan, bai udaletakoak eta lehenengo atorri zaigun burura izan zen Iñaki Arreturien esperientzia, danok ezagutzen duzuena, eta Iñaki Arreturien esperientzian ondoen, beti emoten dugu ez dakit zerratzetik joan eta holako esperientziaka sumeak edo ez dakit aurkestea, ezta? Baina aurkestera goaz, gure uste duguna eta uste duguna ganera ondo egiten dugula, baliogarria jakuna eta, bueno, hemen gagoz horretarako. Beste esperientzia badago berme honet, baina biak ezin ziren aurkeztu, ezberdinak dira, eta beste baterako, bueno, baliogarria bada aurkeztuko dugu bestera batetan. Gaur Gernikako esperientzia aurkeztera goaz, eta Gernikako esperientzia honetan, lehenengo eta behin oso importantea diren agenteak aurkeztu behar dutzu edaz. Ikastetxeetako arduradun teknikoak, 7 ikastetxe dira eta horiek berton dagoz, baina ez du gure izena hemen arpegia emon, 7 direlako eta ez gara kabitzen, baina hor tartean dagoz danak, eta uste horre bai merezi da bela bai, txalo bat, hoientzako, 7 hoientzako. Gero dekogu hemen eta aurkeztuko duguen esperientzia da udaleko hizkuntza normalkuntza arduraduna. Bai, teknikaria. Bitor Zarrabitia dugu bera, Gernika Lumoko hizkuntza normalizazio arduraduna, hasieran itzultzaile izan zen, hasiera baten bere lana itzultzaileena izan zen, esperientzia hau abian da berak azalduko daudana, zen ni orduan egon Gernikan, ni hasieratik egon esperientzia honetan, berritzegun sartu nintzen orain dela 9 urte, eta abian zegoen esperientzia hau, eta bera da ibilbide guzti hau, kontatzeko bere naze beradakana koordinatzailea berak bultzatu du eta berak eragindu benetan aurrera egitea. Eta gero aurkezpen berak azaldu ala ni bezartuko naiz azaltzen ikastetxeena, informazio ikastetxeena badudalako, baina berak gehien bat esango duzku bilbidean nondin orakoa eta azken finean gu aztertzea goazena da. Udala eta ikastetxeetako normalkuntza planak zelan uztartu, zelan udalak lagundu, normalkuntza planak zuek orain egin duzue plana, ikastetxe gehienetan, bai badaukozu baliabide personala, arduradun teknikoa, baliabide materialak, diru laguntzak, hoi edanak bideratu behar dira. Eta udalak kasu honetan, benetan esango duzuet, esango duzuet ben arduradun teknikoak, zein lagungarri izan den eta den momentu honetan. Eta espero dugu hemendik aurrera jarraitzea. Orain niki berba emango dutzete Bitorri eta gero galdera erantzuna paingo dugu edo. Bai, egunon. Itxaron lehenengo, hau zer? Zer iban behar dutzet? Badeko temen? Bai, azte, bai. Bai. Egunon. Hemen jai alai frontoia dirudionet, baina uste dut hemen aurkaririk ez dugu gule, guztiok apostu berekoa gara eta aixe jokatuko gule. Bueno, hasiko gara, beste barik. Guk aurkeztuko duna esperientzia hutsa da, orduan hausnarketak bai egindakoak edo egitekoa direnak beste une baterako txiko diku, eta zeuentzako ere datuak jaurti nahi ditugu, zeuek hausnarketak, zeuen inguruaren araberakoak egin deixu zen, ezta? Lehenengo, kokatuko gara Gernikan, eta emango ditugun datuak balio izango dugu emaitzen barri ere jakiteko. Egindako ibilbide guztiaren emaitzak ere islatzen dira hor. Eta horrek esaten deuskuna da, ibilbide posgarrile, neurri batean, baina positiboa eta emankorra egin dugula. Gernikan, 2001-etik, 2008-erako datuak ditugu biztanlearenak, eta biztanleariak gora egin du, baina egia esan behar da, indigenak edo bertakoak, erreserbakoak gitxiago garela. Eta galera hori etorkinek estaldu induela. Eta gainera biztanleria areagotu. Hori da datu bat. Hori da datu bat. Hortik,
urrengo lehiora pasantze gara, da egoera soziolinguistikoari buruzko datu batzuk azalduko ditugu. Ezagutzarenak, 2001 artekoak ditugu, 2006koak oraino ez dira islatu, horre Eustateari da prozesatzen datuak, eta irrikitan gaude, jakiteko. 2001etik honako ibilbida zein izan den. Ezagutzan, Gernika Lumuko Euskaldun ezagutza maila 6 puntu igo da 1986tik 2001era. Da erdaldunen kopurua berriz 6 puntu jeitsi da. Baina azken 5 urteetako ibilbidea ere kontuan hartzekoa da. Horre eten bat be sumatzen da, eta 171 bat ziren Euskaldunak 1986an 169 piku, 2 puntu inguru edo jeitsi da. Suposatzen dugu, eta horre egiten dugu geure hausnarketak eta etorkinen ondorioa dela. Horrez da agertzen, baina horrekin lotuta bai egon litzake aurrekoan parkatu. Ezagutza, adintaldekako ezagutza, horrez jatzua agertzen, baina datu batzuk emango ditugu kontuan hartzeko direlako. Aurren ezagutza, 1996tik 2001era 2 puntu jeitsi de. Horrezen 5 urteak nahiko importante dire. Eta gazteena izan da bilakaerarik positiboena. 32 puntu gora egin du ezagutza gazteen artean, 1986tik 2001era bitartean. Helduena egonkor dago, eta adinekoetan Euskaldungoa jeitsien je, portzentajea. Ondorioak zeintzu dire, erdaldungoa adinekoetan metatu da. Eta hori izen daiteke, 1960ko hamarkadan, torritako etorkin handanak, nola orain adinekotu diren, adinekoen multzo horretan metatu de. Baina bestalde, Euskaldungoa gaztetzen ari da. Hone joera orokorra direla uste dut, baina Gernikan nabarmena da hori. Urrengo lehioa, erabileraren bilakaera Gernika Lumo, Pinebarko lekemen, erdigunean. Eta hemen bilakaera agertzen da, 1989tik 2006ra bitartekoan. Hor 5 neurketa daude. Eta 5 neurketa horren arabera azaltzen jakuna da, igoera dauela, erabileraren bilakaera positiboa dela, eta ia 17 puntu areagotu dela erabilera. Baina hor ere, azken 5 urteetako etena daukagu. Da 2001etik 2006rakoa. Hor jeitsi inge 2-3. Hemen ematen ditugun datuek erabileraren adire, ez Gernikarren erabilera, baizik eta Gernikako kaleetan erabiltzen den euskerarena. Horrek esan gura dau, pilatzen den eskualdeko eta inguruko jente guztiarena. Beraz, azken 5 urteetako etentsu hori dago. Eta urrengo horrian agertzen jago erabileraren bilakera adintaldeka. Adintaldekakoan agertzen jakune da, goren daukagune aurrena dela, aurren erabilera, euren artean mintzatzen direnean, zein eureke helduekin, zein adinekoekin. 71,2. Urrengo gazteak, 52, urrengo adinekoak eta beren helduak. Helduen erabilera 3 puntu igo da, 17 urtetan, eta adinekoetan jeitsi inge. Lehen esan dakoa eki bier bada, hor metatu inge, erdaldungoa, eta etorritako 60ko hamarkadako etorkinen multzo horrek eragin demografiko ez da. Eta azkena, Udalherriko Egoera soziolinguistika dagokionean agertuko duen datu guretzat interesgarria, haurren presentziaren eraginaren bilakaera. Hemen esan behar dutzuet, hor dauden 4 ataletatik baten errakuntza badauela. Aurrik ez, aurren artean, aurrak ez mintzakide, horretan da errakuntza,
aurrek ez mintzakide agertzen den datu hori, 24,5, ez da 24, baizik eta 154. Baina ikusten denez 2001 eta 2006 urteen arteko alderaketa horretan ez dago diferentziarik, esatekorik. Honen neurketa dire, kalekoak eta hor variable asko daude momentu horretan, neurketa egiten da momentuan. Beraz, 2001ko zein 2006ko datuak nahiko parekoa dire. Baina hor islatzen dena da, umeen eraginez, helduok edo adinekuek, noraino euskeraz mintzatzera bultzatzen gaituen. Laugarren atalean agertzen den, aurrak mintzakide agertzen den puntu horretan, ikusten dozuenez, aurrek euren artean mintzatzen diranean baino, euskera gehiago egiten da. Helduak eta aurrak jokuen sartzen direnean. Eta nik honetatuak emon da, urrengoa uste dut nereak emongo zuel, ez da? Ikastetxeetako dira, bai. Ikastetxeak herrian, ez da zuten? Tuten da? Bai, herrian, bai, bueno. Ikastetxe begira, horretik ipini dugu hasieran Gernikaldeko eta ez Gernikako esperientzia, ze ikastetxeetan hemen parte hartzen duten ikastetxea dira Gernikan kokatzen diren, Gernika Lumon kokatzen diren ikastetxeak eta Arratzun kokatutako beste ikastetxe bi, baina danetarako bat egiten, daneiz Arratzun kokatuta egon, 4 kilometrotara Gernika moduan kokatzen direlako. Eta dira, publikoak ordeko zuez Allende, Salazar eta Barruti, publikoa lehen hezkuntzakoak. Publikoa bigarren hezkuntzakoak Gernikako institutua eta Barruti aldeko institutua, eta gero dekoguz 3 ikastetxe, itunpeko 3 ikastetxe. San Fidel ikastola, Zeberaltube ikastola eta Mercedi ikastetxea. Denek parte hartzen da belako, egitasmo honetan, eta ordeko zenbat ikasle diren publikoetan, zenbat itunpekoetan. Ordeko datuak ikusteko, eta etorkinak dira datu horiek dira pasan urtekoak, ez dira urtengoak. Etorkinen kopurua eunekoetan, eta gero hemen dago oso jarraipenean hemen deko zuez ere, ereduka. Ereduak desagertu joan da, eredua, hor gertatzen da eredu marginal batako erdizikloko, lanbide heziketako erdi mailako bata, oso marginala ez dago ja eredurik, eta B eredu bakarra dago, DBH baten, eta horretira ikasle kopuruak eta horrek dugu eraginak ero etorkinen kopuruan. D eredua da nagusi eta dana dakizia bene zer dagoen. Etorkinak adintaldeka, ordeko zu eskopuruak, lehenko kopura esan dudana ikusteko adintaldeka, jokatzeko, aipatzen ze ikusita atzean, zeintzu diren gutxi gora bera, importantea da gero publikoak eta itunpekoak. Ez da beste ikastetxe hor beste zonalde guztieta esaten duzu, moduen gurien publikoan dago etorkin guztia sartu, eta hemen ikusten duzuen esalderantziz gertatzen da, eta da eredua gaslotuta dagoelako. Be ereduen legea itxaroten egon gara honen aldaketa suertatzeko, ze Bilboko batzorde itxaroten bagagoz, oraindik horrela jarraituko dugulako. Eta hor daukaguna. Ez dira etorkin asko, baina kokapena eta importantea da. Orduen zeuk idea bat eukitzeko ikastetxe zenmota eta hori, nik uste honegaz datu hauekin nahiko edo harri geratzen dela. Gero galderak egin behar duzuen, gero egingo duzu ez galderak honen ingurukoan. Eta, bagoaz orain, orain ja bagoaz, egitasmoa bera saltzera, datu hauek emona bera. Hemen egingo dugune da, egindako ibilbidearen kronologia antzeko bat edo. Bide luzea da, ni neu, nereak dino moduen, 1984 sartutakoan saltza honetan, orduan itzultzaile, orduan ez egoan ez eredurik, ez zetarikorik, ez inungo ez gazte dinamizatzaile, ez hezkuntzarako arduredun, ez zetarikorik. Eta urte batzuetan, tanteatzen hilita gero, 1980 1989an sortzen da euskera zerbitzua, oinarrizkoa, pertsona batek betetzen izan duna, eta hurrengo urterako eskola kontseilua sortzen da. Eskola kontseiluan, pat edo kop orduan, ikastetxe guztiak eskualde izaera dauketenak baitea, eta euskera teknikaria idazkari lanetan. 1980an da, urte berean, sortzen dena alako beka bat, beka sistema bat. Hori beka hori martxan jartzeko, esleitu zen,
Eta hor, finkatu ziren ekintza batzuk, ohiturekin, euskal dantza, antzerki, ahoskotasun, da gizarteratzeko, balio izango eben halako ekintza aproposak edo aproposatzat emondakoa. 1995 tarte horretan, esan daiteke eskolaz kanpoko egitara hori egonkortu egin zala. Baina, gehitu behar dut, bide horretan beti zerrenda hori, eskolaz kanpoko ekintza bateratu horrek, batzuk bidean geratu direla, beste batzuk barria sartu direla, beste batzuk sendotu inera berdian, inoiz malgu hau jokatu behar izan da beste ekintza batzuetan, neurtu egiten da Udal Eskola Kontseiluan hori. Horrekin batera, aleginak indire Udal Eskola Kontseilutik baite Udal Saila guztietatik bideratzen diren, irakaskuntza mundurako bideratzen diren egitasmo guztiak Udal Eskola Kontseiluan bertan eztabaidatu, antolatu, horren barri, emon, hausnarketa egiteko eta bilgun izatea. Urrengo pausua izango litzake 1986, da hori hezkuntzari dagokio. Ulibarri sortzen da, eta Ulibarri programa horretan normalkuntza planak. Normalkuntza planak ikastetxetarako hor lanean hasten dire. Hora, ipatu behar da, hasieran horro lehenengo ikasturte horretan, 1986 zen, horro ikastetxe bat sartu zen programa lehenengoan, piloto moduan, eta gero joan dira pizka, apurka danak sartzen, eta azkenengoa 2003 urtean, danak dagoz normalkuntza Ulibarri programan. Egitasmo honeri esker ere izan da, ibili gara ikastetxe batzunetik, da azkenien danak lortu dugu sartzea Ulibarri programan, eta dana dagoz ganera ja programari lotuta eta egitasmo honeri lotuta. Esan barra dago, ordurako guk martxan geunkala, eskolaz kanpoko egitasmoak eta bultzatzeko zentruetan diru laguntza araudi edo sistema bat. Hori ere, Udal Eskola Kontseiluan bertan eztabaidatu gauza bada, bertan finkatu eta bertan erabaki hartu eta halaxe gobernu batzarra erotakoa. Orduan, Ulibarri programaren arrakasta ikusike, beste Jaurlaritza atzetik etorri zen edo eta EBPN erekin gogoratu ziren. EBPN martxan jartzeko gu kokatzen gara Gernika Lumuko udaletxean 2003an. 2003an izan ziren lehenengo plan estrategikoak eratu ziena eta gu geu pere behutzi egin gentzen lan horreri, urte horretan. Orduen, Ulibarri alde batetik ikastetxe guztiek euren normalkuntza planakin eta udala plan estrategikoarekin. Da hor dago momentua uztarketa egiteko. Uztarketa nik egia esan gure kasuan nahiko erraza izan zela, aurretik egindako ibilbide guztia geunkalako, eredu, eta hor zeuden hainbat ekintza eta hainbat gauza alde batetik. Martxan egoana irakaskuntzan guk EBPN-en plan estrategikoan aintzat hartu genuen. Eta guk EBPN-en aintzat hartutako lehentasunek eta ekintzak irakaskuntzan, edo ikastetxetan martxan zeuden normalkuntza planetan aintzat hartu ziren baite. Eta hor sortzen da uztarketa. Eta uztarketa horren aitzakiain edo guk baliabideak ere jarri genituen martxan. Hor dago normalkuntza plana garatzeko, lehenengo batean eratzeko baziren, behin eratu ezkero garatzeko ziren, normalkuntza planak ikastetxetan garatzeko diru laguntza, sistema bat. Horren ondorioz, urrengo kuadro daukagu, urteroko kuadro bada. Hau da, 2008 ikasturteko diru laguntzen kuadro edo emaitzena. Zertan laguntzen dan? Guk EBPN-eren plan estrategikoren arabera, hor agertzen diren 5 atalak bultzatzen ditugu. Bata irakursaletasuna, beste euskera zinaretotara programa, guztiok ezagutzen duzuna, hirugarrena da hizkuntza normalkuntza planak garatzekoa, eta hor sartzen da multzo guztie. Beste guztietaten sartuko ez litzatekena edo sartzeko gaidana. Urrengoa etorkinen semelaibei zuzenduak, horbe programa bereziak, bai atzeden aldietan,
edo gurasui begirekoa, edo irteraldiak direlakoa, edo... Eta azkena, barruko kanpo komunikazioa, hori gehiago lotuta ikastetxetako administrazio eta kudeaketa lan egin. Guztira, ikasturte horretan lagundu diren, edo diruz lagundu diren programak 79 izan ziren. Programa txikiagoak edo handiagoak, danatarikoak. Eta guzti honen isla izateko edo, halako eskema bat zertu dugu, Udal Eskola Kontseilua sortzen da 1980ean, eta hor topo egiten dute ikastetxiek, irakaskuntzak eta udalak. Ikastetxien ibilbidea ikusi dugu, da hor dago normalkuntza planak, Ulibarri programaren eraginez, normalkuntza plan horrek berritzegunearen bultzadari esker edo lortutakoa da baite, eta esan berra dago horren erea, bertan berritzegunean, suposatzen dut beste berritzegunetan bardin izango da, euskera mintegize, dago ekin. Da, sutzu horretan, eta irizpideak bateratzeko beste bilgune badala, berritzeguneren eskuetan dagoena. Hemen, aipatzeko bada esaten dugunean ikastetxeena, ez da bakarri normalkuntzako arduradunak. Ikastetxeetan, hemen Udal Eskola Kontseiluan, zuzendaritza badagoela. Ikastetxeko zuzendaritza inplikatuta dago. Ez da bakarri normalkuntzako arduraduna. Ikastetxeko zuzendaritza ere bai. Biak, normalkuntzakoa eta zuzendaritza. Importantea da hori, zu ikastetxetan zagozien hau batzutan, bakardade hori senditzen duzuenean zuzendaritza ukitie edo ez. Bakarrik azaltzeko ere. Ikastetxeen ibilbidea ikusi dugu eta udalarena baite. Udalak euskera zerbitzua eta euskuntza arloa ditu, eta hor bidean plan estrategiko eratzen du, 2003-2008 eperako, eta hor bere inguruan edo mugitzen den euskera batzordea baite, hor ez da aipatzen baina. Euskera batzordean irakaskuntza mundua ere ordezkatuta dagoena. Oraintxe barriro batzarretan da hasteko dena. Eta bi mundu hori egiten dute bat Udal Eskola Kontseiluan. Da Udal Eskola Kontseilua zer da? Biltzen da urtean behar den guztietan, baina plenariolako bat edo daukagu urrian egiten dena, ikasturte hasile batera, batzar bat edo pare bat eiteko, eta gero izango lirateke lan taldeak. Da lan taldeak izango lirateke ekintza edo egitasmo bakoitzeko edo ekintza bateratu bakoitzeko antolatzen diren batzarrak. Udal Eskola Kontseiluaren izaera, da, eztabaidagunea, ekarpena egiteko, hor parte hartzen duten guztiek, askatasunez egiteko modue. Erabaki horra, erabaki bat hartzen danean, udalak aintzat hartzen duen erabakia da, diru laguntzena aipatzen da. Diru laguntzak hezkuntza mundutik, bai normalkuntzarako, zein eskolaz kanpokoetarako bideratu behar deanien, araudiak eratzeko eta Udal Eskola Kontseiluan eztabaidatu, hausnarketa egin eta erabaki egiten dira. Eta implementazioa, dinogunien, Udal Eskola Kontseiluak, bai zerrenda, bera ekintza bateratuena, zein ekintza barriak sartzeko, zein horretarako askatasun oso jokatzen du, eta hortxe erabakitzen da, ikasturte hasieran edo, ikasturterako plangintza. Hau guztia aurre atatzeko baliabidea behar dire, bai pertsonalak, nereak esan dituenak, eta udalak horretarako bultzatzen dituenak. Hemen aipatzen danean, EBPN irakaskuntza esparruan erabilitako diru kopuruak 2008, 106.000 euro dire. Eta euskararen sustapenerako aurrekontuaren 15%, baina gehitxo. Hemen aintzat hartzen da, hezkuntza munduan bertan be, hezkuntza arlotik bideratzen diren diru kopuruak euskararen sustapenerako. Esan behar dago, Udal Eskola Kontseiluak antolatzen dituen ekintza guztiak bitarteko modu edo euskera bera daukela, eta euskararen normalkuntza helburu izanik badagoela hor elementu bat eta asko lantzen dena, eta uste dut emaitzak ematen da gizarteratzeko modu bat ere lantzen dela. Oso importantea. Normalkuntza helburu nagusi edo bier bada, baina zeharbidetik gizarteratzeko modu bat ere
Ni uste dut badala, erabiltzen den dinamika hau. 106.000 euro horiek zelan banatzen ditugun, 3 kapitulo dire nagusi. Eta bat da, eskolaz kanpoko ekintzetarako diru laguntzak, hor 37.000 euro, normalkuntza planak garatzeko bereziki 25.000 euro inguru, eta antolaketa ekintza bateratuetarako eta 54.000 euro. Eta azkenik daukagun atala, nereak azalduko zuez, ekintza bateratuek. Bueno, amendeko zuek diru laguntzaren ikusteko horratzean ipini dut zuet, ze badeko zuek ere horro... Baina hau ez da larre pedagogikoa. Hori da. Bakoitzak ikusteko da... Ekintza bateratuak, asterano ekintza bateratuak. Gure normalizazio planak eta eremua ikusi duzuelen, ze eremuta sari garen, ze maila sari garen erabileran da hori, ez da bardin barakaldotagu, eta ez da bardin besteak, eta bardin, eta askotan zaten duzkue. Zuenen normalkuntza plana zertarako. Bueno, horrek beste hitzaldi bat merezi dugu, orduan ere noa saltzen orain. Baina, ekintza bateratuen oinarri hau zein da, normalkuntza begira da, ahozkoa, idatzia eta kultura. Ahozkoa, idatzia eta kultura ondo argi itxi gure dugu, eta gizartean ganera, gero Gernikan mailan sartan bai. Antzerki astea, da, aste oso bat, ikastetxeian olegan barruan parte hartzen dabe antzerkian, eta antzerki hori zuek ikusten duzuen, azkenien eskatzen dut zu beti. Egin behar duzue, ez dakizen bat emanaldi, eta bar. Antzerki hori egiten dena da, liceo antzokian, Gernikako antzokian, antolatzen da aste oso bat emanaldi hoiekin, ikastetxetako emanaldi hoiekin. Bertan, beste ikastetxetako ikaslea parte hartzen duten ikusle moduan gazteagoak noski. Hori antolatzen da, nunik antolatzen da, lehen zan dugun koordinatzaileak antolatzen du hori dana, oda, Bitor Espadago atzean hori ez da antolatzen. Hemen dago persona bat, hau dana bideratzen duena, eta lana egiten duena. Antzerkiari gero gurasoak ere nahi badabe, arratzalde hori ere, antzokian dekie, euren zemelabak ikusteko, eta herri mailako antzerki oso bat dago antolatuta herri mailan. Eta herri guztia daki, eta gara informazioa dago. Dantza eguna, dantzari eguna, kulturai lotuta esaten duena. Dantzari eguna, lehenkoan ikusi genuen panpila du esaten pelotarik gabe zer dan Euskal Herria, guretzako dantza Gernikan dantzari eguna barik zer dekogun, ezta? Dantzari eguna oso famotua da gure herrian, egiten dalako urteri pein domeka batetan, eta domeka horretan, eta oso importantea da gure herriko ikastetxetako irakasleakan egoten dira, lanean. Handagoz dana antolatzen, herri guztitik egiten da ibilbidea, eta gero dago futbol zelai osoa ekitaldi horretan parte hartzen eta ume guztiak parte hartzen. Eta hortik daka eta gure ikasleek, zer dan makila, dantza eta hori edanak, Bitorrek ondo saltzen dituena bertan. Eta hori guretzako da kultura, hori lortzeko eskolaz kanpoko ekintzetan dantza antolatzen da. Dantza egiten da eskolaz kanpoko ekintza moduan. Eta hori bideratzeko udalak dure laguntza dematen du. Zazpigarri idazlan kuadernua da, hau kopia bat, guk azkenien egin genuen esan danborra dakendu eta hau sartu. Bilbon egiten duzu Mikoleta ikuin lehiaketa egiten duzuen moduen, azkenien bardina da. Ekitaldi bat antolatzen da, gurasoentzako, ikasleentzako, bertan ikastetxe guzti berdin parte hartzen dute, danak, hau dana bateratu esaten dugunean da, ikastetxe guzti parte hartzen dutela. Ikastetxe guztientzako dago antolatuta, eta era berean ez batak gehiago ez basta gutxiago, dana bardin, herri mailako ekintzak dira, herri mailan antolatuak, eta herrira begira. Eta herriak ikusten deu, ikastetxeen lana, euren ume, seme-alabak zer egiten duten, eta eurentzako, gurasoentzako ere oso importantea dana. Hemen dugu zolan bateratu esaten dugu zenak. Baina bateratu ez gain gero dagoz, hainbat ekintza hemendik, Udal Eskola Kontseiliotik, ateratzen direnak, proposatzen direnak, eta hor ja bateratu ez dugu deitzen, zeda parte hartzen du nahi duen ikastetxeak. Adibidez, esaten badugu, gaztetxulo aldizkariarena, DBH-ko antzako da, hor parte hartzen duten nahi dutenak. Bertsolaritzarena parte hartzen du nahi duen ikastetxeak. Ikasle etarkoinak eskalduntzeko egitasmo batako, baina hor dago DBH-ko ikaslei zuzendua. Ja DBH-en datozenean, ikasleek ja nagusitzu direnean, eta hor badago egitasmo bat oraindik abian. Oraindik, gero badago beste egitasmo bat hor legitioko azalduko duena, gu baino aurreratu dago zena, baina ez dugu azalduko nahi zertaz dan.
klik eta klik egitasmoa, Euskaraz produktu hainbat, merkataritza kanpainako barruan ere badago beste unitate didaktiko bat eginda, lehen hezkuntzako 3. zikloari begira, horre badago beste egitasmo bat. Horre ere parte hartzen du ikastetxe, nahi duen ikastetxeak, ez danak. Orduan, egitasmo batzu dagoz, nahi duene parte hartzeko, beste batzuk bateretok zan duena. Bateratua dira beti begira, kultura, ahoskoa eta idatzizkoa lantzeko, euskera mailan gure herrian. Eta herriari begira, herrian antolaketa dago, herriaren kultur, azkenin da kultur zaila izango litzake gehiago, ze azken kultura emoten diogu herriari, ez? Hor da guztarketa, ikastetxeak, udala, gizartea, eta gure iruditzeko bentsete emaitzak ematen dituela, herri mailan badauela bere eragina, eta horregatik horbezatzen dugu jarraitu behar dugula egitasmoanek. Hemen deko zue, bueno, holako idazlan kuadernoen adibidez argitalpenak egiten dira, argitalpenetan gurasoak ikusten da ben seme alabak idatzi da, ezea ipuina dagoela, edo, bueno... Portadak ikasleek egitakoa dire? Antzerki asteko egitasmo osoa hemen ataratzen da triptiko bat eta aste osoko antzerki ezeekin, emanaldiekin, dantzari eguneko hemen deko zu ez da izen egunetako, bai, azkenengoa, egindakoa da hau, eta benetan jozu dantzari egunekoa da ikusteko modukoa, nomeka horretan zelako giroa dagoen herrian. Gero, bertu txapelketa deko zu esamen, Busturialdeko etorkinentzako, bueno, hori sartu dugu, eta hau baite, azaltzeko ikasle etorkinei begirako errefurtzuko klaseak zelan eskaintzen dien, DBH-ko entzat, eta hau beste hau hemen ikustu zuena da, martxan dagoen diagnostiko bat, oraintxe bukatzeko direna, 12 eta 24 bitarteko etorkin gazteak euskarara edo euskal kulturara erakartzeko plan estrategiko balizu izango dauen diagnostikoa. Hori oso importantea. Bai, montxe. Eiteko dana urte bukaerarako. Nik gehituko nekena da, herrira begirako zerbait antolatzen dugule. Dinamika hau herrirako dela. Baina, bereziki gurasoen implikazioa lantzen dela. Eta, pixka eta normalkuntzari begira, neureko jeixen da, horrela planteatzen dugu. Ikusten dugulako, umeak tarten dauden artien, helduok ere euskal zaleago garela, eta hortizik jo behar dugula. Transmisioa, norainokoa dan gurasoen gandik, umeen ganaiten dugune, ez da egit, noraino ziztu lehiken. Alrebestarako espada, umeen gandik gurasoen gana badator. Horlako planteamendu egiten hasi beharko dugu. Bukatzeko... Nik bukatzeko, lehen baina, hau dana, hasieratik bukaeraraino Bitor dala honen egilea, Bitor da koordinatzailea, eta egia esan, bere ganat mundu guztia jotzen dugu, hau zer da, eta berak daroa, hau da, bere buruan dago hau dana sartuta, eta berak egiten du fitxa guztia, berak kontratatzen du mundu, berak egiten du bilbide guztia. Gu besteok, joan egiten gara, erabakiak hartzen duguz, eta berazkizena bideratzen dagoena. Beste alde batetik, nik uste dut bai eskertu behar dela, ez bakarrik, udal mailan bai eskertu behar dela, hasiera oneri emon eutzana izan zalako Joseba Aizpurua zinegotzia, honetan irakaskuntzan ikastetxe baten da, gero 2003ko planan uztarketa beste zinegotzi bat egoan tartean gaur egun ez daukaguna hile izan. Eta aipatzeko bada Kepa Butron, eta gaur egun, ia holan aipatzen jarraitzen dugun, gaur egun bebadako guzkentea hor tartean, eta ia horrela jarraitzen dugun gure asmoa, bentsat hori da, bide honetik jarraitzea. Baina bai badago atzean, jentea hau egiten duena posible. Ez da berez egiten, ez da egote gaitik egiten. Jenteak egiten du posible. Lehen esan dudan moduan, lehenengoan normalkuntza arduradunak zegenetan, hemen ez dago horren beste aldaketa gure herrian, jarraitzen dabe arduradun teknikoek, bere lana egiten, beti kexas da joa da hau eta bestea, baina han jarraitzen dabe, tan lana egiten jarraitzen dabe. Eta egia esan, ikastetxeko zuzendaritza gehienak ere aipatzeko modukoa dira. Ze benetan, honi sinesten dabe eta lan egiten jarraitzen dabe. Da nik uste gehiago, eskerrik asko.